Bergararrak baldin bazai konturatuko zinain gaur, zeuen herrira etorri gaiela nere atzian dauen eraikina, Narbaiza etxia da, eta herrixan bertan dauen arren lotura estua dako bai landa eremuakin eta baita lehenengo sektoriakin be. Hainbat zerbitzu eskaintzen dira bertan, eta bertan dako egoitza gaur izpide esango dugun, Debagoieneko landa garapenerako elkarteak. Mari Carmen Iturbe, kaixo? Kaixo. Eskerrik asko gaur eben hartzailegatik Narbaiza etxian gauz eta 1989tik sortu zanetik hementxedako egoitza Debagoieneko landa garapenerako elkarteak. Eta zuzeube hasieratik, ezta, Mari Carmen bertan? Hasieratik, hemen urte mordoskatxo bat, bai. Esan dugu, elkarte bat dala, elkarte bat baldin badau, bazkide ezberdinak dauzelako da, edo kide ezberdinak dauzelako, okerrez banau, Debagoieneko 8 udaletxe, dia bertako bazkide, eta baita bestelako hainbat elkarte, ezta? Bai, hoi da, gero dare azpisektoriak, lehen sektoreko azpisektoriak, ardi latxa, esne behiak, aragitako behiak, edo danalako hauek, gero baita dare kooperatiba batzuk, zerbitzuak ematen dituenak. Ia denak dauke egitura lurralde mailakoak eta gero bazkidiak hemen eta eskualdeko ordezkaritza daukate. Hemen propioak, Degaben, adibidez, eskualde bertakoa dena, ezta? Eta gero beste arlo bat daukagu, nekazal, turismo, eta berez landa garapen izaera hartu ginunetik baitxa aiga pixkat bultzatzen, ez da kidez egin, auzo elkarte edo patrimonio kulturalakin, landa inguruneko eragile edo elkarte edo nor izaliko hemengoko kide, eta aipatzeko baitxa, emakume basarritarren elkarteak ere, lurralde mailakoa, baina pixkat herri txikietakoei ere gonbidapena pasauta daukagun, ez da bendioke kide ez direla egin. Beraz, ez da baserritarrei behiderateko elkartea bakarrik, baizik eta landa eremuari, ez da? Esan edo, herrigunetatik kanpo dauen esparru horrei danari, ez da? Bai, gu sortu ginenetik nola baitzen hartzen dugu landa ingurune guztia. Landa inguruneko motor jarduera da, baserria eta lehen sektoreko jarduera, baina guk bertako biztan lehen zerbitzu eta ongizateaz arduratzen ga gehien bat, eta gure ibilbidea hori izan da, ez? Mari Carmen, guazen zeuen lan lekura. Bai, oso. Bueno, hemen gare. Hauxe, zeuen bulegua, eta hemen zeure lankideak. Bakarne eta gortzane. Ze baliabide dituzue, Mari Carmen, ze baliabide, bai personal aldetik, bai bestelako zerbitzu aldetik? Bai, guk eskualdeko zerbitzua osatzen dugu, geu hirurok, agortzanetan dinamizatzaile moduan, eta Bakarne gero ematen dugu administrazio lanak. Esan behar da, gero lurralde mailan 6 elkarte daudela, eta osatzen dugu federazioa landaola, eta erkidego mailan 18 elkarte gara, landa garapen estruktura hauekin, eta meneko federazioa osatzen dugu. Beraz, ez zaila horra isolatuta dauen elkarte bat, baizik eta sare bat dagoela. Sare bat daukagu, eta guk daukagu hitzarmena Foru Aldundiarekin eta Jaurlaritzarekin, eta nola baitzen gaur egunez ia proiektu guztiak edo gehienak dauzkagu lurralde mailan gauzatzeko. Zerbitzuak, zeratako zerbitzuak eskaintzen dituzu elkartetik? Zerbitzuak oso bariauak dira. Errez ikustekoa, plastiko, neumatiko eta artile bilketak horrek zuzenian geuke itzen ditugu, itxasan dago lurralde mailan koordinatuta, baina guk esan duguna, azkenian ematen ditugu zerbitzuak landa inguruneko biztanleei. Guk hasieran, azpiegitura asunto hau dana, eta gaur egunez lehen basarri bidiak eta urak eta hori basan, ondiok bakana batzuk geratzen dira pixkat prekariedadian, gaur egunez aiga banda zabala, eta azken finean landa inguruneak izan dezala herrigunean dauden zerbitzu pareko batzuk egokitzuta bere beharretara.
gure helburu nagusia hasieratik izan da landa inguruneko biztanlea mantentzea eta bertan jarduera mantenduaz. Eta, bueno, zertxobait galdu dugu biztanlea Debagoiena, baina, bueno, iaia mantendu da, baina kontu honek behar dugu Debagoieneko 8% bakarrik bizi da, landa eremuetan. Bai. Eta espazioz 80% kudeatzen dugula. Landa eremu orokorrean hartuta datua hori beraz, lehenengo sektorian pixka bat zentrauta, ezta? Momentu honetan, lehenengo sektoriakin lotuta bate baino gehiago esango daute. Bagoiena eskualde industriala da. Lehenengo sektoriak badako pisua, zer datu dituzu zuek edo ze argazki ataraten duzu zuek? Guk, garbi dago industriala dela eta beste esparru batzupe badoia zerbait txartzen, lehen inok etxeban pentsatzen turismo etxe etorri alzeko indepe, eta egoten dira bizita turistikoak ere, da asko landa inguruneakin lotuta, eta zerbitzuape ugaldu dira, baina gurera etorri itxa, gu beruzko goiaz. Beruzko goiaz. Esan dutena, basarriko purua mantendu itzen da. Hor gabitz, Debagoiena 1900 inguru, 1905, basarri inguru. Gu hasi ginean hemen, nolabait dago indemnización compensatoria de montaña edo diru laguntzat ematen dana, jarduera principala daukana basarrikoa daukanai. Eta isa 200 ni ematen ziren, gu hasi ginean 180 zerbaitzi. Gaur egunez 54 jasotzen da. 54 izango lirazken nolabait baserrikik bizidianak. Bai, basarriko jarduera daukaten basarriak. Seguridad Sozial kotizazioan gehiago dauzkagu, porque ja basarri baten igual bat baino gehiago kotizatzen dabe, eta gero basoko langileak eta hor sartzen dira. Eta hasieran basian kotizatzen nahi zianak gu hasi ginean, baixala ereun, gaur egunez, 54 edo alako badia 2001eko datuak. Eta jardueri dago kixonez, zer da nagusi, esan nahi dute, hortuak dira nagusi, hartaldiak, ganaduak dira nagusi, zertara dauz bideratuta gehien bat? Aragi behiak eta ardiak ero nausitxu da, ez da, hemen ingenun prozesu bat lehen esnea zan gehien, baina, dedikazio horretik, garbi dago nagusia basoa dela. Basoa gu gaina beste eskualdekin konparatuta, gare eskualdeko 80% basoa dela. Hiru eta piku ondia basoa da. Orduan jarduera nagusia basuan ustiaketa da. Eta begira, azkenian izan da azkenengo presioak bai, baina banda marroien ze honen ondorioz, gaur egunez ze eraldaketa ematen nahi dan eskualde honetan, zeren baso landatutakoa insegnitxak esan porcentajian gehienekoa, hori edena bota inda eta landaketa berriak datoz. Orduan, azkenengo 2 urte honetan, Debagoienan izugarrizko eraldaketa ematen nahi da, ez da. Badao belaunaldi aldaketa entzuten da, ezta? Landa inguruetan jente gaztia falta dela, lehen sektorian guk ezautzen ditugu, kasu batzuk gaztiak hasi dianak, zela ikusten duzu? Ezin dugu esan, oindio datu positibotan ez gare. Errelebo falta izugarria dago eta izten dira jarduera nagusia asko kusten dute errelebo barik. Baina azkenengo guk landagarapen programak epealditzako itzen ditugu, eta azkenengo balorazioan 2015-19 bitarteko horretan, 10 inkorporazio berri eduki ditugu. 6 emakume eta 4 gizonezko. Berez, baserrixakin zer ikusi zaizokainak eta baserrixan hasi dianak, edo erabaki da baina jarraitzia etxeko? Danetik egonda baina gehienak inkorporazio berriak izan dira. Inkorporazio berriak izan dira. Zeusen esangura da borrek gaitza, ez da? Bai. Gehienak kenduta 8 inkorporazio berriak
izan dira. Baina esan dutenak beste utzi dituzten batzuk, relebo hori ez dute hartu. Baina saldua ez da la positibo dut, ez da? Bai, hor dago jarduera esan dugun misto eta principal horrena, ez da? Eta asko misto askok, baina isa derrigortasun batez behitzen dau, bere lurrak kudeatze aldea eta abar, eta daukaguna da, lanketa bat egin beharra, nola baitzen, lur jabe eta basarri jabeak ere bere jarduera lagatzen da benian edo, lur horrek besteen baliat bide bezala lagatzea, hori nahiko genduk, zeren, badare gazte batzuk, azkenian, bere proiektua ezin izan da benak aurrera eraman, lur faltagatik, ez da, ezin esan da belako, nola baitzain adostu, jabeekin errenta sistema bat, edo, piskator, bai daukagu hori, eta, aiga, ontsen Gipuzkoan, iparraldeko eredu bat ekartzen, trebatu guneak, nola baitzen emanaz aukera, batez be, sektoretik kanpo datozen eta lehen sektorean jartzen nahi dutenentzako bideratuta. Ekoizten dago, baserritarrek, izan barazkisak, izan frutak, izan haragisa, izan okelia, gero horrek, debagoien amaian edo debagoienekoen kasuan, ze irtenbide ukitzen dago, asokak dira, irtenbide nagusisa, supermerkatotara edo beste leku batzetara saltzen dago, zela zein ja egoeria? Hori pixkadaz produktu kopuru itzen dozun arabera, ez dimensionamentuena. Egia esan, gehiena dago zuzenduta zirkuito laburretara. Asokak, ondiok hemen Bergara, herri guztietan dauzkagu, baina batez be Bergara, Arrasate eta Oñatin, hor dare, ontzen batu dia baitza, Gipuzkoa mailan asoka sarea osatu dugu eta bar. Eta gero, denda txikiak ere, pandemia gara izan eta, izan dia, basarritarrak bere produktua saltzeko gune bat, eta beste modu batzupe bai. Eta ja gero ekoizpen pixkat gehiagotara soia zena, esne ekoizpena adibidez, gehiena kaikura bideratzen da kooperatibara. Edo haragia be, segun zenbat eitzen dozun, ez da, ja gero eta enbolsatzeko hiltegiak emoten da ben aukerak horrekin eta despiezerako eta labur hortan be sartzen da, zirkuito labur horretan, baina gehiena harakinak edo gehiago badokozu beste ze batera joaten za, baina gehien bat esan dezakegu itzen den ekoizpen guztia egitzen dela labela edo hemengo jatorrian izendapenen barruan. Egarmen bukatze aldera egin behar dugu. Eta pixka bat, gaur egungo egoeraz eta etorkizunari begira bukatuko dugu izan be, gaur egun danok entzuten dugu, ez da? Depresio danak, goruzka, doiazela, gero eta zaila badala, erabateko dugu bestelako ekoizpenak eikia berua dabilizaten, aurtengo urtia bera urrian gauz, eta behituzlako euskisa dauen. Honek danak, zelera egiten dauen lehen sektorian, kezkatuta ikusten dituzue baserritarrak? Hombre, ontsa kezka ikaragarria da. Ontsen bertan, 15 egun ez dela, Jaurlaritzak beste diru laguntza bat atara du. Eta derrigorrezkoa zeren azkenian, menditik ere, gurixatik, hartaldiak beruzko datoz, horrek esan nahi dau, gero, zuk eman behar diozuna, negourako zokozun erreserba hori, Oinditxek hasi bizala. Ointxen hasi bizala eta kostuak ikaragarri guatzen da. Daneako moduan, lehen sektorean, argindarra, pentsuak, danak, ekoizpen zer guzti hori, eta hor garbi dago, lehen sektoreak beharrezko produktuak horrek eitzen dituenez, iaia kostoetatik azpia da, eta diru laguntzaren esker hor jarraitzen. Honi hor gabiz bebaitza beste proiektu baten, lurralde mailan ari gana, zerbitzu ekosistemikoen monetizazioa. Nola baitzen, nolan ez, zuk ekoizten dozun horrekin sortzen dituzun
beste onura, kalte batzuk bai, ez da, hor dauzkagu emisioenak, baina beste onura batzuk bai, ez da. Zaintza, landa eremuan zaintza, ez? Eta ganadua, berak eitzen da ben biodiversitatean eta zer guztian, eta, bueno, horrek dauzka baitza beste onura batzuk, nun saiatuko ga nola baitzen hori dirutan nola traslatu datu eta, bueno, gizarteari helarazi, ez? Zeren askotan, basaretara, dana diru laguntza jasotzen da, baina eskezuke jaten dozun hori, ematen zaizu, presio, kostoetatik beruzkotan, orduan, nonbait zaude konpensazio bat. Ez dugu esaten, hori konsumitzaileak ordaindu behar duena, ez? Baina gero, jaten ganean gure aizia, gure pasio bat emutera, adana garbi ukitzeko. CO2an isurketa moduan, horrek berak mitigatzen dago ere, bai, ez? Orduan, horre danak, ez? Aiga, balorazio bat, azterketa bat egitzen, hori gero trasladatzeko, hori zelan izan zikien. Azkeneko galdera, Mari Carmen, Supurtietan dakotzu eskarmentua, landa garapenan ikuspegi orokor badakotzu etorkizuna, ze koloretak ikusten duzu? Ni baikor nago, derrigorrezkoa gara. Derrigorrezkoa gara, hori garbi dago. Eta nahi duna esango dugu, natura bere bidea egingo du, eta